Hau salatu nahi dugu. Presoak, hauen senideak eta hauen artea zaurigarrien diren haurrak eta adin nagusiko pertsonak ere zigortzen dituen salbuespen neurriekin amaitu behar dela uste dugu. Horregatik, datorren urriaren 20an kalera ateratzeko arrazoiekin bat egiten dugu. Donostian izango gara gu ere. Ez dugu sufrimendu gehiago sortzen duen politikarik nahi. Bakean eta diskidetua biziren jendarte batekin amesten dugu. Berehala konpondu beharrekoak direla iruditzen zaizkigu 4 puntu hauek. 1. Urruntzea. Astebururo 100 senideek 100 kilometro egitera behartzen dituena. 2. Larriki gaixo dauden presoak. Euren osasun eskubidea eta beharrezko arreta medikoa. 3. Europako legediak dioen moduan bi estatutako zigorren batuketaren aplikazioa. 4. Lehen graduaren aldaketa. Euskaldun izateagatik ezartzen zaien baldintza da. Eskubideak are gehiago murrizten dituela. Eskaera honekin bat egiten dugu, baina argitu behar dugu. Gure burua baino ez dugu ordezkatzen, norbanako gisa gaudenen. Urriak 20an Donostiako Antiguako tunelean izango gara arratsaldeko 5etan. Bertan eskatuko denarekin bat egiten dugu.